Nire izena Inez Garcia da eta Tobako desibrimendatik nator. Vale. Eta, bueno, esan, liburuaren eguna berezi izango zuretzat, o zerretik? Ba, bai, ze nire lehenengo liburuaren eguna da, Tobako dizen lehenengo liburu eguna da, eta lehenengo azokare bai, orduan egun bastante berezia da. Prestatzen eta denbora desente pasadut, eta, bueno, azken finean, gaurko egun ondo pasatzea da, intentzen. Bueno, eta gaur egun, Inez, ze liburu izaia irakurtzen? Ba, oraintxe bertan, harinez irakurtzen, da, vale. Zeri jasuten la mujer que mirada somos genialas. Vale, oso ondo. Eta zein liburu gomendatuko zenuke? Horretazen. Sabina Urrekaren Las niñas prodigio. Eta biezan behar. Vale, ba, oso ondo. Eta azkenik, bueno, ikuslei, ze topatuko dute honea etortzen badira, o ba, Tobako deixen postura hurbiltzen badira? Ba, gehien bat, argitaletxe independenteak, nobedadeak gehiagi ez dituzte topatuko. Ze, azken fina, bueno, nahiago dut liburu zaharragoak edo karri eta baina, bueno, xarma dutenak. Eta, bueno, danetik, saiakera desente, eleberriak, komikiak ere badaude eta horrentzako liburu nahiko bereziak ere bai. Bale, ba, mi